Barriatxoa gaude, zer baino lehen netan mila esker, agerraldi honetara hurbiltzagatik. Duela 2 urte inguru abiatu genuen Usurbilgo Udalak eta Jakin Fundazioak Juan Mari Torrealdai izeneko beka. Torrealdairen izena eta izana uztartuko zituen egitasmo bat abiatzeko nahiak batu gintuen bi eragileok, Usurbilek eta Euskal Herriak Torrealdairi egin ziezaioken omenaldirik onena zela sinetsita. Izan ere, horixe zen bere obsesioa, transmisioa, katea ez etetea eta pentsamendu bat eratzea herri baten zerbitzura jartzeko. Eta ikustu, helburu horrekin bat egin genuen Juan Mari Torrealdai beka abiatzeko, kultur ikerketak eta egitasmoak sustatzeko helburuz, eta bereziki, Torrealdaik berak jorratu izan zituen esparru horietan. Beka egitasmo honi bide emateko lankidetza hitzarmen bat bileratzen dugu. Hitz gutxitan esan da, aurrez aipatutako helburuekin bat eginik, Usurbilgo Udalak 15.000 euro bideratzen ditu beka deialdia egin eta ikerketatik eratorritako lana edo proiektua divulgatzeko eta Jakin arduratzen da bekaren kudeaketaz. Eta gaurko agerraldi honek helburu bikoitza du, batetik lehen beka deialdiak utzi digun argitalpena aurkeztea eta bestetik bigarren deialdiari ekitea edo bigarren deialdia abiatzea. Eta horrexegatik ditutaluan Metro Kuadroka sormen laborategiko kideak eta proiektu honetan parte hartu duten kideak eta baita ere Jakin Fundazioko lagunak kideak eta lagunak. Lehen edizio hartako gaia euskara eta kultura gaurko eta biharko gizartean izan zen eta deialdiak harrera ona izan zuela ez ziren bukan. Lehen deialdi hartan aurkeztutako lanak guztira 13 izan zirelako eta gainera zein baino zen kalidade handiko lanak epaimahaikideek adierazi zuten. Eta lehen deialdiaren irabazleak Idoia Beratarbide eta Oier Gian Bermudez artistak izan ziren, Metro Kuadroka sormen laborategiko kideak biak alabiak eta proiektu irabazlea Artxibo Miluzia. Bekaren oinarritan izaten da, bekaren bitartez egindako gogoeten edo ikerketen emaitzak askotariko formak izan ditzakela, izan zitekela liburu bat, izan zitekela ikusentzunezko bat, webgune bat, erakusketa bat, eta esango nuke Artxibo Miluziak askotariko formak izan dituela eta formak hartu dituela. Guk beka diseinatzeko bileretan, esate denun, gure hartan aipatzen denun, amaierako emaitza hori ez izatea betiko, formato klasiko bat, eta ustez betean lortu dela bintzatzen den beka deialdi hontan, izan ere, esango nuke Artxibo Miluzia badela antzerki bat, badela antzezlan bat, baina baita ere badela inkesta bat, badela dokumental bat, gero egile bazalduko digutenez. Torrealdairen beraren esanak, esango nuke galanki ekarri zituela bekaren aurkezpenean loreak, eta horiek errekuperatu nahi izan ere, berak esaten zuen, ikertzea praktikara begira egiten zuela beti Torrealdaik, beti egiteari begira teorizatzen, ez ikertzeagatik, ez ideetan loriatzeagatik, edo liburuetan usteko, edo lainoan, edo da akademiako zirrikituetan. Beti zertarako bati erantzu asmoz ikertzen zuela, ekiteko eta batez ere herriari eskaintzeko. Eta beraz esango nuke gaurko egunak baduela hortik, batez ere batetik herriari eskaintzen ari gatzaizkiolako lehen beka deialdi honetatik osatu den ikerketa, osatu diren gogoetak, osatu diren errelatuak, eta bestetik, esan bezala, bigarren deialdiari ere
artxibo biluziaren 200 ale argitaratu ditu, eta dagoeneko eskuragarri daude herriko zein hainbat liburu dendetan. Eta nabarmendu nahi dut, Bainauarekin eta Berriarekin ere, lortu dugun lankidetza, izan ere Berriako eta Noaua herriko aldizkariko arkidedunek 17 eurotan eskuratzeko aukera izango dutela. Eta, esan bezala, gaur, lehen lan honen divulgazioari, aurkezpenari eta divulgazioari ekiteaz gainera, bigarren deialdiari ekingo diogu. Torraldaik sarri esaten zuen bezala, izatea, ekitea delako, eta egiten duguna bagara, behar dugu, garaiko egoerak aztertu, eta etorkizunerako bideak planteatu. Eta horixe da bekadeialdi honen bidez, arakatuarazi, aztertuarazi, edota ikertuarazi nahi duguna. Kulturgintzarentzat akuilu ez ezik, aukera bat izatean eko genuke, biharko egunari nola heldu, nondik heldu eta ze bideetatik ekin edo jarraitu aztertzeko. Kulturgintzak eta oro har, Euskal Herrigintzak, ezinbestekoa du hausnaketa hori, etorkizunari so egiteko. Eta injustu hori erreparatzen dio 2020ko bekadeialdiak, Euskal kultura azterketa gaur. Gaia jakinek berak ekarri du, eta hori bezala ezin hobekiago ekarria. Izan ere, Laister beteko direlako 50 urte, Mari Torraldaik berak liburugintza azterketa bian jarri zuela, ideia argi batekin. Liburugintza aztertuz, euskal kulturaren eta gizartearen egoeraz eta nolakotasunaz, ondorio esanguratsuak atera zitezkela pentsatuz, eta horietatik abiatuz, kultur politikak irudikatu eta bian jartzeko. Eta hala, menderdia igarota, ideia berbera errekuperatu nahi du, aurtengo deialdiak, eta gaur egunera aplikatu. Aurtengo gaiak beraz, aukera ematen digu, liburugintzaz ez ezik, bestelako kultur produkzio ez ere ikertzeko, ara nola, sareetako eduki sorkuntzaz, zinemagintzaz, musikaz, artestenikoez, gure jakineko lagunek adieraztuko digutenez. 50 urte eta beraz adiaz dadila. Eskerrik asko.